Zirritu lain naiz, nire proiektuek dolu paisaiak izena du, eta da dolu prozesu baten, prozesu horren interpretazio grafiko bat edo. Dauzke fase desberdinek, eta fase horietako bakoitzek edo multzoka bezala, dauzke itzulpen grafiko batzuk edo esango dugu. Aurkezpen nahi paun esaldi bat dela irteera kantuko zulo hartan zuloa zen irteera. Eta niretzako importante izan zen esaldi hori ze, danok pentsatze du zulue dela edo daukeon irudia da, pixket ondoratze hori edo aspiraute bezala zauden sentsazio hori. Baina, zulo hartan zuloa zen irteera, orduan zuluen irten bidie zulue da, orduan irutzait horrek pixket perspektibia aldatzeula ze, zuluen zaude eta gaizki eote hortan egon leikezu, baina horren irten bidie baita bada zulo hori, orduan guztiz aldatze zaio esan nahi, zerbait positibue bihurtzea de repente. Grafikoki bada zerbait sortu, baina nik nahi nun gero horrek beste zea bat eukitzie, eusteko zerbait eukitzie, orduan eusteko hori da idatziz azaldute da ona. Ez dakit pakien danitze, baina bai izen dela zehose agradablie edo gustoak egon naiz sortutakoekin, sortutako materialakin, idatzitekukin. Ez dakit, realizazio punto bat sentitzea behin bukautakoen.